agurterdi Mungiako pelotalekutik, Bizkaiko txapelketako eskuz binakako bi partida eskainiko dizuegu jarraian. Lehendabizi, 22 urtez azpiko mailakoak, Arrankuriakoak izango dira gorriz antzita ikusiko ditugun pilotariak eta danak bat Mungiako taldekoak, beste biak ondoren nagusien neurketa ikusiko duzue Galdakaoko Adiskidekoak batetik eta Elorrioko Berriotxokoak bestetik. Lehenik eta behin, Goikoelea eta Ibarrondo, Alain Prieto eta Madariaga. Neurketa astera doa, zozketa egin, urdin egokitu da eta pelota hautatzen dutenean aurkariei eman eta berehala ekingo diote neurketari. Giro aparta dugu Mungian, beti izan da herri pilotazalea eta gaur ere erantzun ona emango dio deialdiari. Carmelo Arizma Barreta, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Gustora etortzen gara frontoira, hainbeste jende ikusten dugunean. Bai, behintzat aspaldiko Bizkaiko finalak eta antolatuko torneoa, final egunean, giro ona dago, nik uste federazio aldetik lan nahi dutela gaur ere pelotazaleak biltzen eta animatzen frontora torteko, eta giro aparta, ez? Eta hasi baino lehen zer esan genezake partidu honi buruz, danak ondo ezagutzen dituzu? Nik uste pelotari Bizkaian bentsat bikainetareko adiezela honen laurok. Goikoelea izatez amurriokoa da, nahi eta Arrankudiakin joatzen ari txapelketa hau, Bizkaiko txapelketa hau. Nik uste pelotari indartzua da, eskubi ondo mugitzen dagoela eta iran be ondo juten dela. Nik uste bere burua egin konfiantza gehiago hartu eskero goraka da handiago egingo duela. Da bere atxelaria, Bizkaian dagoenenik atxelari honenetarikoa bere mailan, Gorka Ibarrondo. Askar mugitzen dagoena pelotea, abiadura handiz ematen diola eskuma horrekin. Aspaldi nahiko justu dabil orkatilaz, badakit nahiko lesioa izan du lehen dela bete eta ondino konfiantza askori iztegola. Eta orain sakia doin egiten Alain Prieto eskuma bikaina dago, ez? Hain ikusi duzu ez errez mugitzen dagoen peloti eskumakin, bai airez, bai botez. Da Madariaga atxelaria, Bermiotarrez izatez, Mungiko pelota eskolan dabiena. Da pelotari langilea eta eskubizek ondo mugitzen dagoen pelotari, ez? Jokoan lehen da biziko tantoa, ezkerrez gehiegi zabaldu du Jon Goikoleak eta kanpora joan zaio. Aurreneko tantoa urdinentzat izango da. Kantoi honetan behin baino gehiagotan jokatutakoa izango zara, Carmelo? Bai. Batez be aspaldi gure gazte denporatan hauen txapelketa garrantzitu egoten zan, ondino ari da jokatzen, baina orduen igande goizetan kriston giroa egoten zan hemen. Da, frontoia izatez erramientaskoa da, frontiza metro gitxago alturi edego, eskuzkoa baino. Baina bestela leku ederrean dago frontoia, erdi-erdian. Da horregaiti beti dani saletasuna handia izan dugu Mungiak pelotan, ez? Sotamano zerantzun dio Ibarrondok, ezkerrez Madariaga. Gorka Ibarrondo, pelotaka da bikaina, ondo gorutza dutakoa. Bederatzetik eraman du Madariagak, botera gelditu da zai Goikolea, bolea zorain Prieto, aukerako harrapatuko du erdi-erdian. Bizi atzera, Ibarrondo. Atzelariak lanean, aurrelariak begira oraingoz. Altura eman nahi Mikel Madariagak, Ibarrondo. Atzeratu eginda Goikolea. Prieto. Berriro ere aurrelari urdina. Atzera Mugiarrak. Pelotaka da ona, baina gol alde egin dio Mikel Madariagari. Huts bana egin dute biek, markagailua ere horixe erakusten ari zaigu, bana doazela. Lehen orkatilean arazoa dituela aipatu dituzu Ibarrondok, eta bakarren bate pentsa dezake, eta zer ikusi dauka orkatileak pelotari batentzat, garantzia handia dauka. Bai. Hemen ikuste askotan
indarra hartzerakoan dabe pelotan mundu esaten da, besoak eta indartzu izan bideala, baina nik uste pelotan egiteko da kirol asko, hankatan eta iztarretan okin bida indar gehien, ez? Da pelotari be ondo joteko, hankak lurrean ondo jarri bidiz, da bildur barik ibili bida, eta, bueno, badakite arazo egin dola orkati horretan, da hankak ondo jarritez badeguzu, ez da erreza pelotan egite. Pelota aldatu egin dute gorriek, tantoa egin ondoren, beste batekin jokatzeko asmoa dute Arrankudiagakoek. Proba oraintxe egin du, pelota geraketa, atzo egin zuten hemen, eta referentzia gisa, pixuak aipatuko dizkitzuegu, Arrankudiagakoek aukeratutakoek, 104 gramo eta 105,7 eman zuten eta mungiarrek hautatutako biek pixu berbera, 104,1. Ikusmin handia Mungian Bizkaiko txapelketako finala jokatzeko, aurreko asteetan ere herri ibili dira, beste final batzu jokatzen. Sestaon aritu ziren kadeteak eta bigarren mailako nagusiak, aurrez Jurretan ere bai, gazteak eta lehen mailako nagusiak, eta gaur Mungiaren txanda da. Goikolearen sakea. Azkerrez eraman Madariagak. Goikolea. Ondo atzera Alain Prieto. Ibarrondo. Azkerrez. Arrankudiagakoak. Eskubizo dain gozatu gabe. Madariagak, Eskerrak, goiko pelotareko baino metro bat gehiago daukan, Kontisak. Ondo aprobetxatu du Mikel Madariagak. Ibarrondo. Urrat bat aurrera eginda, azkada luzea. Orain arteko joko guztia botera egiten ari dira. Bai, aurrelarek ere ukin dut horra aukerari joko horrera amateko horreko pelotako batzutan, baina, bueno, momentuz ari dire joku atzera denbora guztia, eramaten. Ezkerrez Goikoleak, bolea sartu da Alain Prieto, eskatu Arrankudiagak. Ezkerkada bikaina, txokoti txokora, azterte egintzaio, Madariagari, baina bikaina atera du paretetik. Eskubiz orain, Ibarrondok. Goikolea. Erdiko pilotaka da Ibarrondok. Darki utzi dio Madariagak. Lagundu nahi dio Prieto atzelariari. Az, eskuinka da. Bai, eskuma bikainareko, Eskuma bai, boleaz bai botera. Errez mugitzen dugu pelotie eskuma horrekin. Mungiarra da, Mungiako klubaren ordezkaria, eta zalantzarik gabe, animoak baur, ordenen alde izango dituzte hemen, Mungiako udal pilotalekuan. Erasoan, Alain Prieto, Ibarrondo, goleaz, ederra, tanto izango da. Ikusten da, gainera berak hartu dauela partiduaren martxa, Goikolean ikuste bildurka dabil. Ustio debren jokue, ia Madariaga partiu erditik aurrera jausten dan, Ibarrondo be, normalien gehitxu da, baina Goikolean ikuste sartu beharko zala gehitxu, ze badaki airean juten, gainera jokin du pelota asko, aukera asko sartzeako, eta bengoan Prieto ikusi deu sartu beharra dekola, eta nik uste momentuz oso ondo dabila, Alain Prieto. Goleaz Goikolea. Herriro erasoan. Goetake Alain Prieto. Madariaga. Bederatzira iritsiko da pelota hori. Ibarrondok bildu.
Eskubi zagintzen hasi nahi orain, baztertu, gora. Bai. Lehen gutxi falta izan zaio, orain bai. Oiko txapatik gora bidali du pelota, Bina. Egindako tanto bat, eta 3 huts orain arte. Partida gogorra izan litekeela ematen du, eta lehen da biziko hutsarte askatu dute, Carmelo, partidua hasi berritan, 4 tanto baino jokatu ez dituztenean. Bai. Bueno, agian lehenengo niko lotuta ongo diesela, partidua hasi berri. Hor finala, bueno, gaztiek, honek ez diez jau oso ezagunak, lehenengoz ja telebistatik eta agertzeko asmotan, gero giro behona frontoian, aspaldi ezin egongo lan akustumbreta beholako giro izaten frontoian, da, nik uste, txapelketa polita dela, Bizkaiko hau. Da, goikoleak, badinotxu, nik uste Ibarrondone pelotak adakorrek gehiago aprobetxatu beharko duela, eta gainera badakite ondo sartzen dela, eta momentuz, botera dabil, da joku batzera eramaten, da Mugiarra nik oso ondo ikusten duaz, Prieto gainera saiatzen, oso valiente, jakinda berezkutan dauela bikotearen zernolako bide hartzeko partiduan, da, ia hola jarraitzen duen. Zultitu dira lau pilotariak, eta berehala ekingo diote 5. tantuari. Jon Goikoelea sakea egiteko ardura duna. Musika isildu, eta pelota hotza entzun dugu soil-soilik hemendik aurrera. Aurrelari gorriaren sakea, ezker horma ikutu eta atera eginda. Madariagak ezkerrez aurrean utzi. Oteo Kersemarra egin dio, Zabalera jo. Goikoleak aukera bikaina orain Prietok, botibolea. Beste aukera bat izango du, bolea oraingoan. Eraman, iritxe egingo da. Ez txapada. Osta, gainean. Izan zitekeela ematen zuen, baina ez. Txapa entzun dugu, eta tantoa berriro urdinentzat. Gausart. Lehen da biziko pelotakadatik Alain Prieto. Herrian jokatzen ari da eta azita dabil. Askotan kontrakoa gertatu da. Bai, askotan bai. Gaurkoan ez, gaurkoan bintzat ondo dabil. Eza oztabe eskutatik bikain dabiela, ez askotan behar azutxuko egiten duz, da gogotxu zebiela eza ozta, antxe eskoa berotzen ongaren den, da, ikusten da bai esko hola dala ez, gogotxu hasi dala eta berak nahi dula bikotearen pisua eramatea ez. Madariaga, ez du hartu nahi du atzean Ibarrondo. Azkarrez arrankudiagakoak, ondo Madariaga. Gota asko atzeratuz. Norabiderik hemen gabe. Zuzen jota, baina oso urruti jarrita. Gorka. Mikel, oraintxe sartuko da Goikolea. Eskatu Madariagak. Oso urrutitik boleaz. Prieto. Txapa gainean. Oso ripareta arroa. Ez du minik egin Alainek. Aukera hor Ibarrondo bentsa, baina ez du bat ere gozatu. Madariaga. Ondo ari da. Airez ondo sartu da Ezker Hormaren kontra Alain Prieto. Madariaga. Sartzeko keinu egin arren utzi egin dio atzelariari Jon Goikoleak. Botera orain. Madariaga. Ibarrondo. Goikoleari pilatu egin zaio pelota hori. Madariagak ez du nahi adina atzeratu, bertan utzi Goikoleak. Erraz, atera du aurretik. Madariagak, Ibarrondo. Prieto sartuko da jokoan. Huts orain Mikel Madariagak, Iruna.
Garesti daude tanto guztiak hemen. Bai, alaze da, ez? Horra hurrian goikoleari momentuz bote traketzak emoti otxola askotan. Zer gitxo behiteko guedeko, baina momentuz estabil guzture. Da Madereak orain arte, bueno, dia pelota kada guztiak osatu ditu. Nira ondo eman dio, indartzu, eta bengoan, bueno, labur geratu zaio, eta izan du utzi pelota horrek. Bana, Bina eta Iruna egin dute orain arte, sakea Jon Goikoleak izango du. Oso atzera doa, Prieto sartu da, aukera hor, Jonentzat ez da ausartu, atzera Ibarrondok. Gola. Ez zuen aurrean entregatu nahi, altura eman nahi izan dio Mikelek, baina oso gora alde egin dio. Aukera ona izan du Goikoleak aire zertzeko. Estabil, bueno, igual pentseko dabi, atxera normalean Madarea, bueno, pelotari fine da, baina partiu luzatzen danean, oso indartzua besta, da gainera askotan pelotari guztieri ematera juten da, bueno, askotan ez badio ematen, ez da buenara juten, da ingoan eman dio dana, da largo satu dut, eta goiko frontize, goiko txapati gora junjako, ez? Ezker hormarekin nahaztutako sake atera du Goikoleak, bote arraro egin dio orain ere, Alain Prietok atzera. Ehartuko du Ibarrondo, ondo erantzun du Arrankudiagako atzelariak, bizia bolea, beste bat ere bai. Txokotik Goikoleak jaso, Madariaga. Goikolea. Ibarrondo, hau bai. Rosatu du ondo. Madariagak eutxi. Beste bat, Gorkak oraingoan bien tartean jarri nahi izan du. Eta ez dut uste komeni zaienik, Prieto jokoan sarra dila. Ez, momentu ikusten da bera onduen da biena. Gainera pelota guzti gozatzen, oin bezkarra zederki atara deuen pelota hori hormatik. Da ikusten da, gusto da biela. Ibarrondo. Goikolea, lana gogotik egin beharko du, txapela lortu nahi duen bikoteak. Lehen da biziko tanto hauetan ikusitakoaren arabera. Ez dirudi partidu azkarra izango denik. Goikolea. Hor bai. Azkarra dugu zoragarria txapagainean, launa. Hor derrigortuta zegoen, ikusten hori pelotia sartzeko esan bai ala bai, eta lehenengo, bueno, dejada efektuarekin ondo bihurritu du eskerrian, da baino txute, nahi ikusitzet askotan, ikusten da posturia dekola hartun da, eskargantzua ondo sartzen da, momentu soño izan da lehenengoa, bueno, oso ondo sartu da. Ederki markatutakoa izan da. Laugarrenean ez da berdinketarik izan, 5 eta 3 ikantoz. Aurretik dira Arrankudiagakoak. 22 urte zazpiko Bizkaiko txapelketako finala ikusten ari gara, Arrankudiaga eta Mungiako Danak baten artean. Eraman Ezkarrez Madariagak, boleaz Goikolea sartu, tanto. Uste baino biziago atera zaio Txokoban Barrena, eta ezin izan dio Alain Prietok eutxi, 4 tanto jarraien egin dituzte gorriek. Indartzu izan da bolea, pasatu dio Pritori, orrundo junda, eta baino txute indartzu zen dioko pelotie bai, gantxos bai bolea Goikoleari. Da, bueno, hortan Prito pelotari bikaina da atakean, erasoan ez, dekonean pelotean nahiko ondo, baina horri gogortu bida, ez? Horre faltatan jako, defentzan da lan egin behar janean, pizkat, bai buruz da bai gorputzez, onino gogortzea ditxo, ez? Estela, oso pelotari fine da. Eskuinka da zoragarria. Gorka Ibarrondok atzera bidali duena, 7 eta 3. Bikaina, indartzua eta ondo bastartuta hemen 9. kuadroan. Pelota eskuma oso askarra deko. Ondo jarritako pelota izan.
Bederatzetik ezin erantzun Mikel Madariagak. Alde polita lortu dute. Hasiera orekatuaren ondorien. Goikolea. Oso sake luzea, bolea zerantzun dio 6. kuadrotik. Ibarrondoretzat pelota gozoa, aprobetxatuko du. Amarrera bidali, tanto izango da. Ez du aurrekoa bezain beste baztertu, baina oso indartsu zijoan atzera eta amarretik miraririk ezin egin Madariagak. Pelokata bikaina, ondo gozatute, altura ondo emanda. Eta, bueno, Madariaga gabe ematera junda. Ez du gozatu eta unjako, baina pelotaka da bikaina. Konfidantza hartzeko motiboak badituzte bi gorriek. Goikoleak gantxoa eta boleaz itanto jarraian egin dituelako, eta Ibarrondok bi pelotaka da ikaragarri jo dituelako. 9 kuadro ingurura. Orain bai, Goikolea hasi eginda. Hirugarren tantoa denbora gutxian Amurriokoak. Bai, aurrelari batek markaion aldea dekozunean, da gainera adin honetan, orduen konfiantza bia motetxu, ez? Goikolea ikusi da oin konfiantzakin ari dala, ikusten dau beratzelari egitxu dala, da ezagutzen direz hone pelotari. Badaki alaine oso arriskutsua dala erasoan da bienean, baina, bueno, gero defentza badaki, beste pelotari normal badala, eta orduan konfiantzakin ari da bera ere, ontxe jokaldiak aurrean, aurrekaldea horretan egiten. Goikolearen sakea, sakatzen ari da. Olea indartsua Prietok. Atzera xamar gelditu da Gorka, baina hala ere eman dio. Kanpora. Bai. Indartzu motzo. Ez da esan pelota erreza, oso goiti zetorren, baina, bueno, alanda be ikusten da nola postura hortan behin indarra dekola. Pelota horrek ezakarren ezebiz bera eman barzun indar guztia da alanda be, zer bota duen kanpora, ez? Fondizian hartura larra hartu deu, eta orduan kanpora junjako. Ordinek denbora eskatu dute, baina hemen eseri den bakarra Mikel ez, Alan Prieto da, Mikel Madariaga aldageletan sartu baita. Zerote du, behar bada takorin bat edo. Bai, askotan eskutatik partxe asko egiten du baita, ez? Gusten da pelotari fine dela, argaltxue, da atzetik ibilteko, beti indarka biltzen da, eskubisekin eman da, normalean eusteko pelotari ebe indarka biltzen dela, jotzen da, agian arazoren bat egingo dugu, ez? Esku hortan, ikuska berre gauza larririk ez den, da jarraitzen duen partiduan nahiko maila ona ematen. 7-8 partziala egin berri dute Gorriek, Goikoleak eta Ibarrondo, baina oraintxe eten dute bolada hori aurkariek Prietok eta Madariagak. Bana, bina eta iruna egin dute finalaren hasieran, baina gero Gorriek aurrea hartu diete urdinei. Badator Madariaga, epaileak barrura lagundu dio eta gantxara itzultzen ere bai. Pelota aldatzeko asmoa dute urdinek. Altairen bi berriak probatzen ari da Alain Prieto. Lehen aipatu duzu erremaintako pelotalekoa dela hau, eta hor sarreran plakatxoa badago eta hor jartzen du zenbat pelotari izan diren mungiarrak denak, bai palaz jokatu izan dute profesionalak, eskuzkoak eta puntakoak, eta eskuzkoak eta puntakoak uste dut iruna direla eta palistak berriz 20tik gora. Eta eskuz profesional izan dako horietako bat, Carlos Ortiz, okerezpanago, mutil honen Alain Prietoren osaba. Bai, hori da, bai. Alain Prietoren amaren neba da, eta bai, urte batzuk profesional egin zuen, eta bainera bai, nire garaikoa zan, da bueno, profesionaletan ez jota inbeste jogatu bere kontra, baina afizionatutan askotan, gaztetan, da bai, zuen urte batzuk profesionaletan, da bai, Alainen osaba da bai.
gaur egun pelotalekuetetik nahiko urruti hemen da bilez. Bai, horre itxaso aldetik uste dut peskan da ibilten dela asko. Olako txalupatxu bede gola eta enteren askotan bakarrik goiz-goizetik juten dela egune osoa hortik arrantzan. Hor ikusleen artean behar du Carlos Ortizen arrebak, Alain Prietoren amak. Alainen sakea. Sake gurutzatu eta zorrotza. Ez du eramango. Ibarrondok 5 eta 9. Alainen ama bai pelotalokuan semea ikusteaz gain, gehiagotan ere etortzen dela. Bai, asko. Bai, Alainen ama eta aita biek direz Bizkaiko feaguntzako epaileak. Eta umeetako partidu pilua eta afizionatuko partidu pilotan egoten direz epaile lanetan biek senarremazteak. Afizioa beraz, erraz sartu da etxe horretan. 5 eta 9. Sake zerain arte lortutako estreinakoa. Hau laburragoa da, baina gaiztoa. Eraman. Gorka Ibarrondok. Madariaga. Ies egindakoa Zabalera. Goikolea. Gaizki jarri da. Baina ondo bildu du Ormaren kontra hankagaldian Goikoleak. Ibarrondo. Seira jetxi da Alain Prieto. Aurrean utziteko zuloaren bila Goikolea. Atzera Alainek. Madariaga. Ondo boleaz Alain. Bai, indartzu. Boleaz bai botera eskuma horrek indarrazko dugu. Erra. Goikoloeak hor eskerrekin bai airez bai botera besokako hortan joten dauenean errez baltzen dago. Indarra handia deko esker horretan ikuste askoz begia aprobetxe behar duela. Sinistu behar duela gehiago berengan, erreztasuna handia deko. Oin ere, ze ondo bildu deuen eskerraz da indartzu zabaldu deuen, ez? Nik uste horra Alainek bipareta egin nahi zuela bolearekin. Bai. Nik uste gauza saia hori indarrasko behar da hori egiteko eta ez du asmatu. Da legintzen ari da bentsat, ikusten da ez, gorrizek bentsat gehitxu diesela, beste konfiantza gehiago ematen da belo eta biraltzeko eta Alainek busto konturatu dela eta laguntzeko asmotan da, bai botera bai airez lanak entzean ez, Mikeleri. Goikolea. Alain. Ibarrondo. Atzera berriro Arrankudiagakoak. Goikolea, kanpora. Partekatzen ari da, tanto onak eta hutsak. Bai, Larbeien hartu deu. Goiti barik albos jo deu, da orduan peloti frontiza jota gero ez du ezer bajatu. Zuzen junda, hemen Larbeien hartzen deu. Da orduan zuzen doi peloti kanpora. Zu esaten ari zaren gauza guzti horiek bideoa ikusiz ikasteko ere onak izango dira mutila hauentzat. Bai, ikusi eskero, nondik akatzan nondik etorri da, nik uste ondo jundala, baina apur beste metrotxu eta aurrera egon bizan goitik jo eskero, orduen beste angulo bat hartzen du peloti, da goiti bera bat horre segurazki marratik barruen geratuko esan pelota hori, ez? Larraspien hartzerakoan, nahiko zuzen junda kanporantzen. Ederra bolea. Oso ondo. Azti eta Mar, txaloak etxeko mutila bentzat. Bai, batez be nola junden bilen, ez? Gero, boleak da hola jun eskero normalean ondo sartzen da pelotea eskuan, ez? Ze ondo hueltatu da atzerantza pizkat, laukuadren kadrura doin berriro zelan juten dan aurrera, horrikan da gorputza sartu eskero normalean indarra morten zaio eta pelotia gainera ondo sartzen da eskuan. Eta sakearekin min egiten ari da. Zuzenean tanto bakarra sartu du, baina oraingoan ere erdi-erdiko sakea izan arren enmandazi joan eta entregatu egin dio Ibarrondok aurrean. Abiadura ematen baitio. Belauniko jarrita eraman du Gorka Ibarrondok, sakea Madariaga.
Alain Prieto. Ibarrondo. Madariaga. Atzelarien arteko jokoa. Azkarrez orain Bermiotarra. Goikolea. Erraz mugitzen du pilota. Bai, honbeze txarto jarri den, Bai. Bote traketza edo bera ez tala ondo jarri, zoze gertatu da, hemen ikusi datxetik ondo. Da pelotia gorputzetik urrun, da alan dabe, zeharrez mugidu duen pelotia, da ondo jarrita ez da egon, Ez. Ikusten da arrestasuna degola. Gainera hanka geldien, pelotara joan bari bile, da alan dabe, ze ondo, ze indartxu eman dion pelotari. Arrankudiagakoek erdiak egin dituzte Bizkaiko txapelketako finala dugu 22 urtez azpiko pelotarien azken neurketa 2013 urtea agurtzeko. Hor ederto. Ederra gantxoa. Bai, oso. Hor leku ederren hartu da. Da posturia badeko, gitxitan galduko dugu sorgoien hartu eskero, ez? Akatzak izan dira, ez duela ondo jarri lehen gantxotan, lar behien ez, baina hortik goitik posturi hartuta dugu eta oso ondo zabaltzen dugu. Azkeneko berdinketa irunakoa izan da, arrezkero agintari dabiltza Goikolea eta Ibarrondo Arrankudiagako pilotariak. Etxekoak momentuz galtzaile, Ungiako danak batekoak, baina oraindik partida erdia falta da. Goikolearen sakeari ezin izan dio Alain Prietok bolea zerantzun. Kanpora, bai. Egurra gaina, bai. Zan erreza, hau Ezkerre hormatiz etorren pelotea, goigoitik, alan dabe, gutxigaitik marra ganera. Indarra deko horroia. Hortxikusiko dugu. Holaren gainean erdian jodu. Jon Goikolearen gantxoak 8 eta 12. Aurkariak ez daude urruti. Ahalegin betean segi beharra dukate Ungiakoak eta Bermiotarrak. Ondino bertan dauz, Ikusten da Ibarrondo tranquil da behila joatzen, ez da bolako beste egungo gauzarik egiten, baina partidu eusten, da alaine, osake deko nien, ia, biulau tanto iteko kapaz den, gaia badeko orsake hortan aprobetxeko eskero, gero bueltan pelotean neko horren hartzeako, ez? Ederra da sakea bere. Oso ondo erantzun du. Bikain, gainera kendi dio aireare, oso ondo. Bostean jarri du Ibarrondok ezkerrez bederatzi terditik. Eskubia sartu orain. Madariaga. Madariaga eskuma horrekin justu, Ez dugu lehen hasieran moduko gozatzen, esker hor majoten ari da askotan, txapa gainean be hasierako pelotea ja jeusten da, ez dugu konfiantzakin eskuma horrekin. Botamano sartu da Alain Prieto, txokoan utzi Goikoleak. Ibarrondo. Ondo, bizi Prieto golearekin, orain botera jokatuko du bigarren kuadroan, bipareta efektuarekin, harrapatuko du Goikoleak. Sartu edo utzi, sartu eginda, baina bat ere gozatu gabe boleaz. Labur geratu zaio Ibarrondori, jokalde egina izan du, baina falta izan da. 9 eta 12. Errazi garri dio Alain Prietok, dejada zabalean egiteko asmoa zuela eta ondo iritsi da. Atxelari egonik gazti gainera, laugarren kuadrotik barrure sartzen zinen gehienetan guztien jokaldi egitea. Uste beste oparitxu bet, normalan ikusten da gehiago dirizela gorrize, baina espaldiko oparitxu bi hauek berriro sartu etxe partiduen bikotu urdinari. Hemeretzi urte dituzte lautik iruk, denetan zaharrena Mikel Madariaga da, 20 ditu beste irurek, hemeretzina urte. Hamargarren tantoaren bila, Alain Prieto sakearekin. Nola moldatzen den
Ezin, Gorka Ibarrondo, 10 eta 12. Sakatzailea da, Bai. Eskuma sartu eskero bai sakean, bai golpera, bolea, dejada botaten deuta. Eskerra irean besartzen da politu. Ez du indar askorik ematen, baina ondo zabaltzen deuta. Askotan lartu sartzen da boleaz, ez? Eskerreko horma be ez badara baztertzen boleaz besartzen da, nik uste min gehiago ingo zuela eskerra ireaz. Askoz be leku gehiago zabalduko zuela. Da horri dune, honeko paritxuek ez dakit, azkenien pasa txar sartzu nik uste nahiko ondo eraman duela partidua eta azkenien itxiotxie berriro be urdineri partidu sartzean da gero urduritasuna sartzen diez da kontuz. Prietoren sakea, oraingoa luzea baina erdikoa. Keinu egin, utzi Madariagari. Oleaz bipareta. Goikoelea hortxe da. Azkaraidez zabaldu Alainek. Gaizkiritsi da Ibarrondo, baina ondo baztertu du. Goikolea. Ondo. Alain Sotamanoz. Madariaga. Ertzera bai Mikel. Baina gozatu Gabidel aspalditxo. Ibarrondo. Bizkarra erakutsi nahian atzelariari. Alainen lehen da biziko boleak asko behartu du Goikolea. Bigarrena. Ibarrondok eraman. Bolea hori dago, ez? Neiko zuzen zabizela joatzen pelotan, da aurrelari ez bada atxelaria egoten datzen, ez? Azkenean angulo gitxi zabaltzen zu, eta bai, indartzu da bil, baina ez badu baztertzen bolea hori horre txosto horretara, ez da erreza tanto egitea, ez? Ibarrondo, aspaldiko tantorik luzen hause. Bildu atzetik atzelari urdinak. Prieto. Goikolea. Ibarrondo bentzat pelota ona izango da. Berandu xamarri iritsi da. Madariaga. Berdire. Zabalera botatzeko intentzioak inibili da, baina eskure bota dio. Goikolea. Kanto nekagarria. Bai, hau peloti ikusten da, ez da erraza mugitzekoa. Baita hori Goikolea pelota kadona eman da. Kosta. Mikel Ereia aldatzen danean ritmotxue ja, beste pelota kada indartzu bat horrenean ja ikusten da kostaiakola ja tantuan jarraitzea. Atxeden askatu du Gorka Ibarrondok. Este pelota eskatu diote epaileari. Hogeita 16 minutu oraintxe bete dira. Finala jokoan jarri denetik, oraingoz Arrankudiaga aurretik Mungiako Tanak baten kontrako finalean. Baina alde handirik ez dago markagailuan. Amabi eta zazpi aurretik ibili dira, 9 eta 3 ere bai, hori izan da alderik handiena, 6 tantokoa, baina orain 3 gerturatu zaizkie Alain Prieto eta Mikel Madariaga. Behar bada eurentzat albisteri txarrena, hausiamar ikusten ari garela Mikel Madariaga arazoa dituela atzetik partidari eusteko. Ba, eolantze da, ez? Ikusten da partiduan zehar da, tantuan zehar gorrizek tranquilo ibili behar didez, ikusten da eurek menpenatzen du betantuak, ez? Azkenien, Alain egiten ditu pare bat tanto, da beste batzuk eurek aldutakoa izan didez, ez gorriek aldutakoa. Askoz be, seguro biliko bazinen da bukeratzen hobeto zen pelota sartu eta zeinez, da katz gitxia baina eskero nik uste partidu gorri junbidala, madera ikusten dugu ametik aurrera, ez dala eroso ongo, eskuma horrekin arazonen bat dekola ikusten dela, da hori ere kaltegarri izaten da, askotan ez duzu pentsatzen
pelotin ora bota, baizik eta nola sartu esku eminik esartzeako, eta bueno, normalean baulan ez da gustora joatzen. Amairu eta mar, sakea Jon Goikoeleak. Madariaga. Amurriotarra atzera pelota bidali nahian. Madariaga. Ibarrondo. Ondo atzeratu du. Goikoleak txokoan ederki utzi. Iritsi eginda Madariaga. Lehen da bizikoan hartu omendu gainera, baina nola botatu duen biparetarekin gero. Jon Goikoleak. Bikain gainera txokoan ondo gelditu dugu, Madariaga askar jundala, bestela pilda itxi dugu peloti oso ondo, Hasieran hausartzea kosta egin zaio Mutil honi, baina gero ari da, gantxoz eta pelota txokoan utzi. Da oinere, ez ondo amaitu dugu, bipareta askarrakin. Edertu, oso ondo. Ez diete gehiago urdinei gerturatzen utzi nahi. Aldala lehen bailen. Zabaldu nahi dute Zulua markagailuan Arrankudiagakoek. Madariagak erantzun sakeari. Keinu orain Goikoleak, ez du gozatu. Ibarrondok, muta gaiztoa doa. Txokora, bole hori, Alain Prietok. Ibarrondo. Berriro betxapa baina, usirako, Goikoleak goingo daukera, nahi kotxua metik gaude. Ezkerrez atzera Madariagak. Eskubia nola sartzen duen. Ibarrondo. Ezkerrez orain atzelari gorriak. Madariaga. Goikolea. Ezkerrez. Ondo zabaldu du. Madariaga. Ibarrondo. Ondo utzi deu, Erdi utxe eginda atera zaio erdi-erdira Goikoleari. Sartu, saldu da hor, dejada bat egin. Ikusti Ibarrondo lanak asko argiokin barzuela, ikusita Madariagak eusten ari dela, baina poliki berautza lana pilatzen jako, eta metik aurrera nekea benabarituko da. Prieto, boskarren kuadrora laguntzera jetxita, erritmo aldatu nahian. Ondo eraman du Gorkak. Ikeri baztertu egin zaio Goikolea. Hortxe du pelota, azkarretorri zaio Ibarrondori. Madariaga. Justuen, Prieto, aukerakoa. Botela esterrean eraman du. Golea zorain ez du asmatu. Gehiegi gurutzatu. Ibarrondo. Ezkeraire ez ez ausartzen. Alain. Goikolea. Madariaga. Alain Prieto. Maita zabaldutakoa. Golea Goikoleak. Txokora Alainek. Atzera Jonek. Nekatuta atzelari urdina. Arnaz estuka. Ibarrondo. Beste atxeden bat hartu beharko dute. Tanto honen ondoren egiten duten komeni bazaie. Ederki atzeratutakoa. Goikoleak. Nekatuta dago, Mikel. Oso nekatuta. Labur behatu zaio eta ezin izan du pelota txapaina jarri. Eutxi aritu da Bermiotarra, baina erori eginda kantuaren amaieran. 8. kuadrotik, zabaletik, ezin izan du eraman.
Pelota festa Mungiako udal pelotalekuan. Bizkaiko txapelketak finalera iritsi dira. 22 urtez azpikoa ikusten ari gara eta jarraian nagusien kategoriakoa eskainiko dizuegu. Alde polita dokatu markailuan gorriek, 5 tantokoa, baina bata besteari animoak ematen ikusi ditugu. Atzetik doazen biak, Alain eta Mikel. Goikolearen sakea. Horretan ez da askorik esmatzen ari. Ezker Ormarekin asko nahaztuta ateratzen ari da gehienetan. Madariaga, bai ondo gozatu duela. Ibarrondo. Prieto katzera. Asmatu biko deuso zer aurrien egiten, JJ Ibarrondo ikusten da tranquil dagoela, ez? Ez dagoela arriskurik Larsusen ari da jolasten Alainek. Uste dut ematen duela nenengo pilotaka da hau bezala dominatzeko, baina ametik aurrera ja sartu biko da zabaltzeko edo. Horror alegin du behintzat. Madariaga. Mantzaren erdian ezkerrez. Eskubiz orain. Ibarrondo. Horekatu dute peloteoa eta egintzen hasi gorriak. Ondo orain. Ezker Ormaren kontra pelota bideratuz. Alain Prieto. Ezkerrez bikain. Ibarrondo. Aurre geldituko zaio Alaini. Ondo moztutakoa txokoan. Baina arazorik ez, goikoleak pelota ezkerrez hortik ateratzeko. Madariaga. Luze zabaldu Prietok. Ezkerra ere ez minik ez. Ez aurrien hartu eskero da zabaltzen du, baina bestela eskumandeko golpi horre ezkerrakin horre ja laugarren kuadroan da hirugarren kuadroa, baina ikusten jako hori beste golpe bat behar dela. Madariaga. Honetan ari da pelotaka da on batzu jotzen Eskubiz. Denen beharra izango dute Mungiako danak batekoek txapela lortzeko. Lasai, Ibarrondo atzeratu. Gorka. Oso urrutitik sartu da Alain Prieto. Ederki goikolea, tanto. Eso ondo. Azkenean, lan zaila lanentzako, ez? Sartu da, baina, ez bauz basmatzen, normalean salduten zara, eta ikusten da, Gorrize behintzat ikusten da arriskurik ez dagoela, ez? Itxaron, peloteoan, da aukera dagoenien, arrisku asko hartu bari, oin be ze ondo bota dagoen zabaletik Jonek dejadea, luze. Da nik uste akatzik ez bada behiten, ikusten dago partidu, kolore gorri hartzen dabela, ja. Eta nekatu ez dira urdina bakarrik nekatzen, Carmelo, gorriak ere azkarretu dira esertzera, izan ere neurketa gogortzen ari baita 57 minutu hasi direnetik, eta behar bada ordu betera ere iritsi daitezke. Gainera tanto eneko gortzu zen da, nik uste urdine tanto honetan esan da, tantuen aleginduko gara dana ematen, lortzen badugu eta ondino partiduen jarraitzeko, baina, partidua tanto galduzkero ametik aurrera ikuska bere urdinek ja partiduti apurbet alditen dabe. Normalean momentu hauetan alegindu guzti egitezu tanto batean, da nik uste Madariagoengoan eman dio neiko eskumakin. Ia lortzen badu tantoa, eta nik uste moralarako betantua hau ez lortzea, ikusko ametik aurrera ez badoien partidu askartzua. Bai.
Baliteke bai, garrantzi handiko izatea aurrez ikusi dugun tantua. Dena eman baitute urdinek, hala ere tantoa lortu ezin. Eta litekeena da orain, jale edo bale egitea hemendik aurrera asko arriskatzen hastea. Lana egin da, ezin izan baitute saria jaso. Ikusiko dugu, eseri direnean zer hitz egin duten eta zer erabaki duten, zer estrategia erabiltzen duten. Hemendik aurrerako tantoetan. Alderik hautiena markagailuan, 9 eta 3 izan direnean eta oraintxe. 6 tantoko tartea dago markagailuan. Aurretik Arrankudiaga. Ibarrondo. Madariaga. Goikolea. Atzera Alain Prietok. Oso motelo junda horre Ibarrondo. Konfiantza larra izedo, nintzat motelo junda. Euren pelota eskatu diote epaileari. Eta egitekotan oraintxe egin behar dute danak batekoek sakea Alain Prietok duela. Beraiek agintzen hasi, pelota nabarmen xamar eta ea bukatzen duten. Utzi Goikoleak. Eskubiz erantzun du Ibarrondok. Prietoren sakea. Madariagak ez dio pelotari ezer egin. Ibarrondok ere ez du ondo gozatu. Goikolea. 6. kuadrotik. Nota erraz mugituz. Beste aukera bat hortxe izango du aurrelari gorriak. Bipareta aurretitik. Ederra. Oso ona. Oso ondo, konfiantza egin gainera ikusten jagoia, Eta justu xamar ikusi izango zuen laguna eta 6. kuadrora jetxi da pare bat aldiz. Eta tantoa bukatzeko ere ez du zalantzarik izan, begira, nondik eta nola egin duen bipareta. Oso ondo, Laugarren kuadron egon da gainera, ez da frontizin gertu egon, Tanto sorta bikaina egin du Amurrioko aurrelariak gaurko finalean. Amazazpi eta 11. Jon Goikolearen sakea. Sake gehienak atera ditu. Batzuk askotan igual Prieto nahireak entzeako, baina normalean min gehiago ingo zuen Ormabari jo eskero, Prieto airea sartzea ez dugu arrisku handirik, izaketan bentsat ez dago min askorik egin gaurkoan. Ezkerrez aurrelari gorria, eskatu Madariagak, ondo atzeratu. Ibarrondo. Bigarna ez da indizira handikoa izan. Goleaz ere ez du minik egin. Alain Prietok, Goikolea. Madariagak ezin. Nekatuta atzelari urrina, baina gorka bera ere nik izango duke ez da la momentu hona pasatzen ari, Ez hor zer gertatu zaion Mikel Eibe. Nekea bakarriren edo... Ibarrondo, tranquile, zirudien zebila partido zue. Gauza, holan dizdira handiko gauzarekin barik, baina, eusten partidue, dominatzen astiro. Baina, haino txuti oso egon da ia entrenamientu egin gabe. Justu asteburuko partidu jogatzen gaur finalera altzeako. Eta ere ez da egongo oso indartzu ez. Aztoko asko sobran izango be. Nekea demnak sumatzen ari dira osoen. Goikolea iristen ari da neurketa bukaerara. Jokoan utzitakoa, harrapatu Alainek ez ustean.
Goikolea, besoa jaso du, baina nik uste bigarren botea bueno, berentzau igual bigarren boti izango zen, baina nik uste ondo eraman duela. Neri ala iruditzet, ez dut ondo ikusi, pelotariak berak estari duelako pilota, baina jasotzeko modu batik, lehen da bizikoan izan zitekeela ematen zuen. Ibarrondo. Prieto katzera. Eskapada, hi. Aldi minik egin gabe dabil Mungierra. Bai, ez da arreza bolearekin mineitea. Azkenean nahiko zuzen jogatzen da boleaz. Orduen ez da jokaldi hori, bueno, oso indar handik egile bizara, bestela ez tozu mobi erazten aurkaria, ez? Eta batetik partida zeran berak indar gehiago izango zuen, pelotak ere behar bada brillo gehiago. Bai. Eta hor bai, bolara bat izan du, bolearekin da bizi-bizi pelota ibili duena. Bai, bolean zibilteko fresko ibili bizara, ez? Bestela be zorbaldatan gigero eta oso violentua da hori golpea eta bukaeran ez tozu askor gozatzen boleak. Lehenengotan gozatu duzdanak, baina ja ez jako pelotia ondo sartzean eskuan. Adariaga lehen aldageletan sartzen ikusi dugu eta orain berriro hango bidea hartu du. Lehen agian eskuan konpetaren bat egiteko asmoa izango zuen. Orain nik uste bin gorpuz guztian izango duela. Trato handia hartzen ari baita. Lehen orkatilean ere ikusi dugu hausoren bat egin duenean agian auker txikiren bat edo izango zuela. Aldea gero eta handiagoa markagailuan. Arrankudiagak txapela gero eta gertuago du. Baina borrokatzen segitzeko asmoan dira Mungiako danak batekoak. Aigiroan jokatzen ari dira Bizkaiko azkeneko finalak. Azken aurrekoa ikusten ari garen hau eta ondoren Elorriotarrek eta Galdaka Oztarrek jokatuko dutena izango dute dastatzeko moduan. Berriro kantxan dugu Mikel Madariaga, 20 urteko Bermiotarra. Bai, gainera erren dabil, ez da egite arazo txubet edo badeko, oinean edo. 55 minutu oraintxe finala jokatzen hasi direnetik. Goikolea. Betik gora egin du zalantzarik gabe. Final honetan Amurriokoak. Ibarrondo. Eskatu Madariagak. Gorka berriro. Alain Prieto. Gora. Azkenengo tantu egonek urdinik induten tantu guztie, guztiot oparitxu izan diezela, gorrien oparitxu. Lehen ez du esertzeko astirik izan Madariagak, aldageletan sartu delako, horreko tantoa pelotakada gutxikoa izan da, azkarra, baina ala ere esertzeko baimen askatu du. Gemelotan edo, usten da, bere prestatzaileare ari dela hor masage pizkat ematen, da ustot horre izter horretan arazoa degola. Gero eta zailagoa jarri zaie partida erdialdetik aurrera. Une honetan aurkariek nola ari diren ikusita eta beraiek nola dauden zaila dirudi. Aurkagailua iraulia izatea. Baina sufritzeko borondatea erakutsi dute. Pelota aldatu egingo du Alain Prietok. Mikel Madariaga atzean gelditu da. Eta Mungiarra izango da. Pelota aukeratuko duena. Arazoak eskuin zangoan.
Danak bateko atzelariak. Aldageletan bi alde sartu da. Eta nola edo ala. Bukatu beharko du finala. Pelotak, nik uste Laurak ere erabilita izango dituztela. Ba, segurazki bai, Jogatzeko pelota hasien, bate igual apurbet gitxitxo, bote bihurrek ematen zuen da gelditzen zen asko, oin hau dirudi polita badala. Ikusi dute gorriek, pelota kutsuera bera ze ezaugarri dituen. Alain Prietori eman. Eta etxeko pilotariak ekingo dio hurrengo tantoari. Sake ona. Oso ona. Ezker bikaina Gorkak. Erantzuteko, Alain. Oso behartuta sartu da Airez Goikolea. Ibarrondo. Alainek da, bueno, indarka dabil, nahi du atxien tantuen da bolea eta golpeka, baina nik uste aurrien eramezuela partidue. Da, alegin du tantu helen bailen mamaitzen, Da, Goikolea, bueno, beste opari bat. Aspaldiko tantu guztiek uste, oparia diesela, arranku diagakoak. Iru dio nien ez tekila gogoe partidu amaitzeko, ikusten da hori pelotia be, atxerat eskero, ekingo dauela ondino pelota aukera goea bak tanto amaitzeko, Azkarregi, Sinistu nahi dute Danak batekoek oraindik garaipena lortzeko aukeraren bat izango dutela eta borrokatzen segitzeko asmoa dute. Sake hon hau ere. Oso ona, bai, oso ona. Oso ona. Zuzenean, 3 tanto lortu ditu Alain Prietok sakearekin. Eta beste askotan, pelota sake bueltan aurrean, agintzeko moduan harrapatu du. Oso luze eta ederki gurutzatutakoa izan da azkenekoa. Ordu bete oraintxe. Hasi direnetik. Danak batek 14, arranku diagak 19, Bizkaiko binakako txapelketa. 22 urtez azpikoena. Kanpora. Amaboskarrena ere, sakez. Eta kanpora Madariaga berriro aldabeletara. Hirugarren aldiz. Bai. Gainera, bueno, oingoan ez du bakarrik sakez izan da tanto, ez du pelotagarik emon, así que arazo larria dego, Urso zer dauz, no ez da normala bestela. Oingoan ez sakez izan da tanto, bera pelotari bestu jo. Baina nik uste hau partidu ja amaituta hon behar zala, Goikolea eta Ibarrondo nik uste pelotan ikastean gain behikasi bidala partidu jogatzea, eta nik uste partidu hau ez da bela ondo, momentuz ez da bela ondo. Gehiago dire ikusten da askoz gehiago direla, Alainek alegintzen da pilua, baina ikusten da Madariak ezin dagoela eta opari lartxu, baina asko, eta gero, urdu ditasunak eta orten diez, zuen behia larri hongo diez, beste tantu da den eskero, 3 tantura jarriko desan bezala, eta partidue ikuste hain larri eramateko moduen ez dala, Gaurkoan behintzat ez da olako berdintasunik ikusita gainera Madariak azea arazokin ari den, Kantxan gelditu dute pelotariak ozteko beldurrez, eta Alain Prieto korrika etorri da. Esku boltsa hartu eta aldageletan sartu. Ez dakiz zeren bila etorri izango zen, baina kontua da, eten gehiegi izan dituela partidak orain arte. Bada
datoz, poliki. Kantxara lehen da bizi Alain Prieto. Eta berehala behar du Mikel Madariagak. Bat eta Puig, 2 eta 1 eta 3 eta 2, 3 aldiz aurreratu dira urdinak, partidu hasieran beti ere iruna egin dutenetik aurrera jo dute markagailuan gorriek. 8 tantoko aldeak izan dituzte, baina orain ez dagoain argi. Alde polita dukate oraindik ere Arrankudiagakoek, baina bukaera aldera hurbiltzen direnean arriskua dago goladaren bati etekin atera eta tantoak bilatzeko. Mikel Madariaga kantxan da, erren katorri da, gero eta erren nabarmenagoa gainera. Eta bera batera edo bestera bukatu egin beharko du. Ezin egingo du beste eten bat. Nik hori uste dut. Ja horrengoan gertatu eskero, baina joatzeko muen ez tala guztu dioz. Gusten da, horrengoan ez du pelotari jo, eta kun behar izan da aldagela, ez? Beraz, ikusten da, bueno, ez da bera bat ere guztura, eta pelotan egiteko muen ez da buela. Txaloak Alain Prietorentzat. Beste lau egin beharko lituzkete gorriak harrapatzeko. Ibarrondok Eskubiz sakeari eutxi, atzera Alainek. Otera Mugierra. Berriz ere bai. Bai, bakarka ibiliko da, baina jo ez da erresa tanto itea, ze, bueno, Ibarrondo bertan dau, azkenin egongo da momentu bet, noiz gorriak berriro aurrera pasako da biela. Hortxe du, aukera, zabaldu. Ibarrondok, bildu, azkara irez, ez zio minik egiten Alaineko ekoleari. Mikelek ezin du, ibili behin ezin du. Jon. Geldian Mikel, hartzen du, jotzen duen bakoitzean. Sufritzen Mikel eta sufritzen pelota zale guztiak, berari begira. Ibarrondo. Elukete presarik izan behar orain gorriek. Ikusi izan dugu horrelakoetan aurkariak urduri jartzea. Bai, hori pasan da askotan, Ikusita besti ezin dauela da zeupe tanto egin, ez? Oingoa bezala, ez? Askotan zeure partidin beharrean, azten zara, buena eta buena egite pentsaute besti galduko dauela, baina bere joko egiten jarraitu bideu, ez? Goleak eta pelotia badego, maitu eta bestela emon, ez? Eta ez bakarrik Alaineri buruz gaini pasatziaz, bueno, eskure badator, Madariagari peloti eskure badator, bueno, buena behintzaiteko moduen badau. Beraz, beste ritmo txube jarri beharko dabe, nahi bade partidu aurre atara. Bost tanto jarraian egin dituzte urdinek. 16 eta 19 dana kontra dute, danak batekoek, baina ez dute etxi. Kontu zuen sakeaz. Beste sake hon bat. Tanto. Aire sartzeko ere gaizko dira. 17 eta 19. Bost tanto lortu ditu. Alainek sakez.
Nola, aztartu zaion. Ezaki bikaina esan da. Hori aurrelaria Jonek ez bada ira sartzean ikusten zen ja atxelarintzako zake oso txarra zela. Alain. Gutxiago aztertu du, baina 10etik erantzun beharko Ibarrondok. Madariaga, gelditu egin zaio pelota, eraman du bere burua lurrea bortata. Goikolea. Zapa gainean. Kara, nola egin duen bitareta hori, baina ondo atera zaio. Bai. Hori, ezinezko lana diez horrek, ez? Da ikosun aukera guztiek aprobetxatu. Da bildurbari joatzen ari da, zierte dozart. Buena bada ondo eta txarra bada maituko du, eta bestio bestela, goikolea ikusten da, ez? Horre pelota bat ukin dauen txapagainean, Madariagan txapagaineko hortan, eskapada hortan guztuen da larri heldu dela, eta ezin izan dugu Prieto hori buruz gain paseo, ez? Ikusten da, lotute dauzela, eta ez dut ikusten nik euren artien begorridunek, animok ematen baia ritmoa pixkat aldatzen dauen, uste dut ez da bela sinisten segertatzen dan, baina hola jarraitu eskero kontuz, alainekoin bezaki dugu, eta gorka ikusiko pelota horri be, Jonek sartu da ondo, pelota hori be txarra zan. Asko zabaldu du, barruan izango dara ere. Ibarrondok eraman. Alain. Madariaga. Goikolea. Joni labur geratu zaio, bolea sartuko da laugarren kuadrotik, Alain Prieto, ardura guztia berak hartu du bikote urdinean. Min hartuta dago Laguna, Madariaga. Ardura eman pelotari. Goikolea. Ozen eskatu dio, baina zazpitik gilea. Alain Prietok. Eraman. Goikolea. Ezkarrez jarriko da Madariaga. Madariaga hor jarrita dago, ez? Bitxek ikusten da pelotari gorri bitxek, garren kuadro horretara jotzen da bila, da beraz Madariaga beti jarrita dago. Ikusten dagoen Goikoleak ez dela, ausartuko tanto itera. Beraz, pelotari urdin bide mungiarra, jarrita ongo direz denpora guztien defentzan, ez? Da, Alaine, aukera daukenean, bildurbare egingo jokaldia, eta urtetako, gauzak ondo urtetako jako eser falta, tranquil dabil jokatzen, teko eser galtzeko ligoen, da bestie oso lotuta, ez? Da, Madariaga baino txutuen behor geldi. 6-6 garren kuadro hortan, tranquil. Goikolea. Alain Prieto. Madariaga. Izarrak ikusten dituela uste dut pelozkada bakoitzeko, baina sufritzen ari da. Goikolea zabaletik. Gora. Zortzi eta utzeko partziala lortu dute Mungiako danak batekoek eta neurketa berdin du. Da beste opari bat, ez? Eta aspaldiko hiru lau tanto, normala igual jaun bildurra zibiltea, ez? Baina horre zuge esan duzun moduen horre egondan aldearekin bota dituzte hiru lau pelota tontuak tranquil ibili diez, pentseute hau esteko la arriskurik.
Eta hurrengora ikasiko da, edozein partidutan, partidu erditzen izten badiozu aurkariari partiduen sartzen, da gero zeupe aldozulako arazoak izan da, azkenien oin be sufridu eta oin eratzen dan tantuekin edozein gauza gertatu leke. Eta Madariagaren lesioa gainera kontrako efektua egin die aurkariei. Errez ikusiko zuten garaipena, eta errezago mugitzeko gauza ez dela ikusita. Baina arrezkero 8 tanto jarraian egin dituzte urdinek. Atzera Goikoleak. Ibarrondo. Alain Prieto. Berriz ere bai Mungiarra. Atzera. Ibarrondo. Madariaga. Botera Alain. Pelota bera ere nahiko gastatuta. Bai, da, gainera, Urdinak nahiko tranquil, ikusita Bellonep ez dala usartuko. Beraz, ez tekiz bildurri pelotak ondo asmatzen bez, oin Jonek danak itxiko duz pastan, beraz, ez dago arriskuen gero defentzako lan hortan, ez? Agintzen Alain Prieto. Bai, bera da oin jotzailena. Horre ikusten da ez dago arriskurik be Jonek ez da usartu zereiten bez, pelota be pasa iziko deu, beraz, Alain tranquil da hortan. Madariaga, utz eta tanto. Utsarekin lortu du tantoa, 29. Oso gertu izan dute garaipena Arrankuriagakoek, baina orain hurbilago dago Mungiatik. Arrankuriagatik baino. Gainera oin ikusita markabioa zean dagoen be, Madariaga be sufritzeko oin gogotzu. Da bildur bari jakine, tantu di falta dela, aurretik duela, eta nik uste ametik aurrera ez du izango arazorik, buruaz be justo moralaz da biela oin, da gainera animoak ematen Alaini, eta ikusten da beste martxagaz da bizena, eta gorriek aldiz, justo bildurra egin, ez? Alain Prieto, bigarren kuadroan, ezkarrez atzera. Gelditu egin zaio pitin bat Ibarrondori. Alain. Gorka ere moteldu da azkeneko buska honetan. Jokoa gutxi eta tanto. Oso gutxitan sartu da azkera idez. Minik ez du egin orain arte, baina orain bai asmatu duela, azita dabil. Markagailua irauldi egin dute, eta irabazteko 3 aukera izango dituzte orain. Danak bateko 2 pilotari hauek. Oso ondo junda hor da, ondo gelditu dugu. Gorkak be, bildurra ez dabil pelotiez galtzeko, eta berriz ez du astintzen. Da orduen Alaine oine pelotia nahiko frontizik gertu hartzen ari da pelotia, eta bai, gainera, euren buruan bestabe sinisten ikusten da, tantu baten eskero gorrizek partidu atateko modu okin dabe aspaldiko tantu, 10 tantu hauetan, baina nik uste geratu dizela otxitute edo behintzat sinisten ez daben gauza gertatzen dizen modun, da ikusten jaki partidutik nahiko kanpo dauzela, ez? Azkenekoaren bila, Herriko Mutila, azken tanto gehienetako protagonista. Bere laguna ezin duta ikusi duenean, berak hartu du erantzukizuna, eta tanto gehientsuenak berak egin ditu.
Bukatzeko aukera hortxe izango du. Atzera Alainek. Ibarrondo. Ez du bat ere gozatzen, Alain. Gorka. Madariaga. Goikoleak atzera. Eutsi Madariaga. Ez du amaituko, atzera hon be. Da horre pelotak, bueno, azkenien tanto amaitu bida. Eskure bota eskero ez du galduko urdine. Alainek erdi-erdira. Ibarrondo. Madariaga. Goikolea. Hor dokindu pelotia, tuteko bile, hain be botera jarriko da, eta justuen sartuko da. Madariaga. Kontrakantxatik. Ibarrondo, tanto egin ezinik dabiltza. 19:11 aurreratuta ibili dira Arrankudiagakoak. Eta 20. oraintxe lortu dute. Azkenien jokaldi emir, bueno, dejada luzea, bota dio hormatik. Da Madariaga borda, arazo hordeko, hanka geldien badago ez teko arazorik, Da orduen Goikoleak eta ari dire, bueno, ia peloti eskure botatzen, Oingoan, bueno, jokaldi itera junta, eta orduen teko arazoa, Orain ikusten da, bueno, ibilterakoan da arazoa dekola, eta nik uste pelotan eitzia, ez du jakela tatu hauetan, jundireze jota pelotan eitzia, alde bat ere etxida, Baina, bueno, ondino partidu eskutan eukiteko moduen dekie, baina lehen eukin dauen errestasunak inez behintzat. Jon Goikolea eseri, baina berehala zutitu da. Eta nahi adina denbora ez du izango atseden hartzeko Mikel Madariagak. Lurrean etzanda gelditu da tanto da bukatu denean kosta zaio zutitzea eta epaileak kantxara itzuli behar duela esan dio. Ez dakigu Mugiako udal pelotalekoan zer gertatuko den hainbeste gauza ikusi ditugu 22 urte zazpikoen arteko final honetan. 19:11 aurretik ziren Arrankudiagakoak. Une horretan gainera min hartu du Madariagak, iaia ibili ezinik gelditu da. Baina arrezkero 10-0 partziala lortu dute danak batekoek. Eta 21 eta 19 aurretik jarri eta gero, azkena falta zitzaien, baina orduan txegin dute 20. Arrankudiagakoek. Eta auskalo hemen zer gertatuko den. Goikolearen sakea. Goleaz Alan Prieto erantzun zorrotza eman dio. Bai, goleaka da erra. Madariaga. Madera bejotzera doie, badaki ja azkentan dudala eta bebera bebadoie pelotia ematera. Baztertzera gainera. Ibarrondo geraman. Alain. Pelotaka da ona. Pelota hogeiago dabil aurrekoa baino. Madariaga. Un besalto cada torra txaska, oinesteko mina askori. Goikolea. Ezkerrez. Madariaga. Eskubiz orain aurrelari gorria. Alain Prieto. Ibarrondo. Erki jarritakoa Alainek. Laugarren kuadroan Amurroko ez. Mungiarra. Txapa gainean. Bote okerra egingo dieta tanto. Suerte segin dago tanto, Ibarrondo belarri dabil, Oso garri. Ez dakit eskuma hortan arazo dekono edo, baina eskuma horrekin aspaldi oso larri, Ikusten zen pelota hori. Okerretoreko zitzaiola. Bai, ikusten zen, baina. Bera ez da konturatu eta jan egindu pelotak. Bai, gainera, egin behar zuenen dugu pelotak, botea eman deuen jakinda eskapador zelan juntan.
hori botean bar zuen, da Alainek ez da jarri ondo. Bueno, hemen bai amaituko dala ja. Azkenekoak erabakiko du, baina ez dago erraza antzematen. Zailen egin dutela esan genezake Urdinek, eta behar bada azken unean ies egingo die garaipenak. Goikoleak sakea zabalera, Madariagak eraman, labur geratu zaio Goikoleari. Bote handia. Ganan Kriston Bilurraz, Goikolea. Ezin jarri pelotara, ondo Alain, ondo. Seguru sartu da. Goleaz, orain bere hasiko da. Erritmoa ipintzen. Ibarrondo, Sotamanoz, Alain. Inork ez du utxegin nahi. Madariaga. Ez du gozatu Bermiotarrak. Ibarrondo. Goikolea, laugarren kuadroan, jokoan Bizkaiko txapelak. Zortzian ezkerrez, Madariaga. Alain, goleaz. Zapatila, oinetakoa, kantxaren erdian gelitu zaio Goikoleari. Maleta deigusikoa. Bai. Bakarri falta peloti, zapatia barro sartzi. Hori bakarri falta jagoia. Madariaga, pelota gaiztoa zen baina eraman du. Sartu egin du, oinean. Goikolea. Eta pelotari bila ondo joan. Madariaga, hortxe du, aurrelari gorriak. Ez diez hau sartzen, Dipareta, boleaz, harrapatu egingo du Goikoleak. Hau sartena, partidu bukare honetan, zalantzarik gabe, etxekoa. Bai. Atzera Alainek. Bolea, txapela! Garaipena Arrankudiagak lortu du azkenean. Ikaragarria izan da partidua. Sinistezinak, gaur hemen gertatu direnak. Bai, da boleak da bikaina izan da, Ondo bajatu eta txapa gainera, eta suertez txapa jo duela, bestela ez daki bajarriko zan pelotara, Goikoleak. Neiko izan du tanto honetan, zapati hartzen zuten, berrio sartu, baina bai, larri. Partidu neiko eroso eraman dabet, azkenien Urdinek sufrimentuaz da Alainek beste ritmo bat sartu dut, azkenien, partidu luzendu da, eta bengoan suerte txarrez, azkenengo boleak adauneaz, ondo emandakoa eta indartzu, eta eskerra txapa izan dela. Bestela, Jonek larri gongo zan pelota hori lehenengo botera altzeko. Ordu bete eta 25 minutu iraundu 22 urtez azpiko pelotarien arteko finalak. Garaipena Arrankudiagak lortu du 22 eta 21 Ungiako danak baten aurkako finalean. Jarraian, bigarren partida ikusiko dugu senior mailakoa.